Kaixo guztiok, ikus dezagun nola igotzen den UORreko dokumentu bat, UORreko lan bat, gure plataformara. Lanean gaude, hau da gure eginkizuna, ona badakizuen ondik iritsi garen, idazlana eta tutoretzako ahozko laburpena sakatu dugunean, leiho honetara iritsi gara. Aste honetan egin behar dugun lanera. Hemen, asteko idazlana jartzen duen honetan, ikusi bideo hau, zezenketen ingurukoa da, bilantxo egingo dituzue. Bideoaren edukia laburtu, zer esaten duen idatzi, eta bigarren lana zuen iritzia eman. Jo dezagun, bideoa ikusita daukagula, eta orain UORreko dokumentu hori sortuko dugu. Horretarako, hasin sakatuta UORreko dokumentu bat irekiko dugu, emango dugu hemen bideoaren laburpena, idatziko dugu, eta ondoren neure iritzia, hau ere idatziko dugu, eta dokumentua nahi dugun lekuan gordeko dugu. Gure kasuan, mahai gainean, eta bideoaren laburpena izena bea onartuko dugu. Lehen beste baneukan, eta ordezteko eskatzen dit, eta hala egingo dut. Orain, lehioan beheraxeago joaten naiz, gure lanaren lehio horretan bertan, hemen ikusiko dugu fitxategia igotzeko lehiotxoa. Arakatun aukeratu behar dut nire lehioa, mahai gainean nago, beraz bideoaren laburpena izeneko fitxategia aukeratu, oraintxe sortu berri duguna, ireki eta igotzeko esango diot. Igo du, hor dago igota, lehen beste bat igota neukan, eta bain bigarrena agertu da, hor geratu da igota, eta kitxo, gure eginkizuna eginda dago. Gure lana, gure laburpena, plataformara igota dago. Hemendik aurrera geuk ikusi ahal izango dugu, eta baita tutoreak ere, baita irakasleak ere. Besterik ez, eskerrik asko.